Hasi da astelehen berri bat, erosketak egiteko astelena Bariku Beltzak arrakasta handia izan ostean. Bariku Beltzan jente pilo bat eukiken duen, nik uste dut eskaintzaren, usainaren atzean etorten ziren hainbat jente. Iritsi da ordenagailuak, tabletak eta mugikorrak hartu eta sarean erosteko eguna. Hainbat dendatan gauerdian bertan hasi dira enkarguak jasotzen. A las 12:20 ya entraban los pedidos. Denda handiek martxan jarri dituzte deskontu erakargarriak, prezio errepika ezinak, modan, elektronikan, jostailuetan, astelen ikaragarria bezala saltzen dute. Baita merkatari txikiek ere gabonetako erosketak sustatu nahi dituzte. Incentivar a que la gente empiece ya a hacer los regalitos de Navidad. Askok aprobetxatuko dute zibermondairen moda. Bai, zo zerbeitukot gaur, bai. Bueno, le echaré un ojo, pero casi seguro que no voy a gastar ni €1. Behar bada gaur animatu egingo zara zerbait egiratzen? Bueno, bai, igual bai. Hori bai, zazpikaleetako dendarien elkartetik aholku garrantzitsu bat. Internete bidez bebai buru hotzagaz erostea, ez nahastea erosketa larregi egiten. Internetek ez du ordutegirik edozein une da ona gustuko eskuratzeko, baina eskaintza beherapen eta prezio ezin hobe hauek gauerdian amaituko dira.